Amabosgarren urtea eta zerbait berezia prestatu behar zela. Zen mozorro turko gara. Gara. Izlariak ere, musikariak ere. Todavía saque tú. Garra, Elena. Elena ya. Tío, atrás. Hogeigarrena, triangulo. Hogei, amabost, azken sakea triangulorentzat. Eta hogeita bat garrena, kanpoa juntaio patxiri errematea. Hogeita bat, triangulo, amabost ilargi. Mil esker eta zoriona bi ekipuei. Apagoio. Estaba preocupado por el lanzamiento. Él se fue muy apurado al niño a buscar un poco de vino. Y para disimular, mordió un cacho de pan que luego lo metió en el bolsillo. Para darse cuenta me dijo, no hay que ser muy piso. Devolver la bolsa, devolver la bolsa, devolver Yo tengo que con el jefe. su velocidad. Si esta noche la música no aparece, la balada se enloquece.
Eta barruan, Zinibirik bi, Karlat iru. Suave, utzi du baloia hor, eta berdinketa marka joan, iruna. Iru. Karlatzek 6, Zinibirik 4. Zazpigarrena, 7-4. Zazpi, 10, Karlat aurretik. Espera.
13. Dagoeneko ere, gaurko zozketa ere prest da, salgai euro baten truke, eta gaurko jatetxean, hastian zehar bilintzako Iriarten bazkaria izango da. Orduan badakitze, hori gero 8:30, 9:30 inguruen izango dela zozketa. Orduako salgai egongo direz boletoak. Euro baten truke bazkaltzea juteko aukera bilintzako. Ez da txarra, egunero zozketa bat. Jogarren egunean eta ja hemen dugu gure Dani bisitan, ja ez du jolazten, jubilatuta dago. Gure Danikoz. Amabos, amairu. Amabos, amasei. Amazazpi, amabos. Carla Zaurretik.
aurretik jota baloia, bi postetik kanpo. Hemezortzi, hamasei. Hamazazpi, hemezortzi. Bai, barruan izan da, Ziriberen errematea. Eta berdinketa markagailuan. Hemezortzi. Eligo okina da, baina bainikan ez du bukatu partida. Eta Ziribiri aurretik jarri da, 19-18. Eta berriro berdinketa, 19. Ziribireen azken sakea. Eta hogeita argarrena, hogeita Ziribiri, 19 Karlatz, zorionak, bi taldei!
Echeveste Farmacia. Imagínate, tú y yo en la playa, la arena, el sonido de las olas, todo lo que bésame, tócame y baila conmigo. Yo quiero de nación, yo de nación. Eta bitan del prez eta epaile jauna ere, partidari hasiera emango dugu. Bide, Ope Farmacia. Berdinketa bakaioa, bana, puntu bat bakoitza. Abai, gaur, pintxo bate, atxaldeko zazpitatik aurrea. Bote bat, zeroketa goxo bat. Zeroketa erraldoiak. Eguzkia bago bai heli.
Eta bat, esan dugu, ez dugula baloratzen deme markadorean dagonean. Euskal Herri plazako bizilagunei eta espero dugu alden gutxina molestia izatea eta giroa sortzea eta jaia bihurtzea girolau, ondartza bolei girola.
Amazazpi, sarea ikutu dute, bide-bidekoek. Sortzi, Amazazpi. Sortzi, sortzi. Hemeretzi garrena, sake. Hemeretzi, sortzi. Hogei garrena, hogei, sortzi, azken sakea, bide-bide. Eta hogeita garrana, hogeita sortzi, bide-bide garaile, zorionak bi talde. Ahora son dos y otra vez, ¿no? Eta hurrengo partida aurkeztuko dizuet. Kamiseta naranja, bat beltzez. Triángulo. Eta behien aukariak eta erabat pentsez, Plan B! I can't
Aurreko partida galduen, dutenak, etxe beste farmaziko, markara joa egin behar dute, sentitzen. Zenbat? Bat bi. Lau, triángulo, bat, laude. Triángulo 6, plan de PIB. Aparece esfortzua, gero markara joa, no? ¡Ah!
juntzaio, launei, amar, sei. Amabi, sei. Zortzi, amairu. Bederatzi, amairu. Hemezortzi, amaika. Gogoratu streaming bidez ikusteko, YouTubeko kanalean, Tobogoli bidea egitamos barra osteguna gaurko streamingaren izenburua.
aurreko partida aurkeztu baitzen, talde batetik, eta urdinez, esnete! Eta behien abestia, la vaca Lola! Beste urtetan Pollito Pio izan da abesti berezia, nire ustez aurtengoa esnetetxek aukeratu duena. Eta behien aurkariak eta bentzez, Xiribiri, alta Xiribiri! Bitartean,
Zoriondu nahi dugu ere, Tolosateko traineru arraun elkarteak, kirol elkarteai. Beste urte batez, Kontxako estropadetan egongo da, zailkatua. Urreko bi igandetan egongo da, gure animoik handienak, todo golei partez. Amasei, amabi, Sirimiri aurretik. Ahora, amazazpigarrena. Hemezortzi, amabi. Hogei garrena Sirimiri, hogei amabi. Azken izanea Sirimirentzat. Eta aprobetxatu du. Hogeita bat amabi, Garaile Sirimiri. Txalo handi bat, bi talde. Eta hurrengo partida aurkeztuko izen, alde batetik, eta Txuriz Garia! Komentatu nahi zen, kantxara umeak mesedez, edozein pertsona ez hartzeko bakarrik jokalari, bestela arriskutsua da. Behaien jolasten ari dira, ez dute ikusten eta zerbait gertatzei dago. Mila esker! Eta
Galeien aurkaria, gariaren aurkariak, behinez, etxereste farmazia. Imagínate, tú y yo en la playa. La arena, el mar, el sonido de las olas recorriendo todo tu cuerpo. Bésame, tócame y baila conmigo. Baila conmigo. Gariak sortzi, etxereste farmazia gutx. Bederatzi garrena, bederatzi gutx.
bigarrena. Zeuru etxebeste farmaziak eukiko una botika hau dena honei buelta emateko. Hiru, hamabi. Hamalau, lau. Hamazazpi, lau. Gogoratu, gero zazpiretan pintxopotea duzuela. Komodoreiko txosan. Pote bat, kroketa bat. Eta zozketako zenbakia salgai dago. Gaur zozketatzen duguna Iriarte jatetxean astian zehar birentzako azkaria euro baten truke. Aprobetxatu! Hogeita bat, lau garia garaile. Zoriona, Biltorrei! Beti betiko lo hartu, edo
Emaile jauna agintzen duen partidari hasiera emango dio. Bat eta huts. Barua bai, bana, berdinketa marka joan. Berdinketa marka joan, bi. Bihar gau tematikoa izango dugu, bihar Tolosa Cabana bihurtuko dugu. Brasil, Mozorroak, sorpresa ugari. Bihar, ez galdu. Eta animatu mozorrotzea. Ilargi lau, Lapen hiru. Unai gongi ikusi duzua. Berdinketa marka joan, lau. Eta aurretik jarri da plan B, 5, 4. Sei, lau. Berdinketa berriro marka joan, 6.
calle. Dedicamos estos temas en honor a nuestro hermano Miguel Ruiz por todo el legado musical que nos ha dejado. ¡Chulada, viejo! De pronto canto, será porque te amo y siempre viento que pasa por tus manos. Berrique estaba marcado Joan Sorchi. Berriro aurretik Ilargi jarri da. Bederatzi, Sorchi. Eskurri. Amabi, Amar, Ilargi aurretik. Amalau, Jamaica. Amase, Jamaica. Amairu, Amase.
18-13. Kontuz, umeak, mesedez, kanpoan. Bai, ez gertatzeko ez, eta bronka botatzea. Emertzi Amalau. Hogei garrena Ilergin, azken zakea Ilerginentzat, 20-14. Eta hogeita bat, Ilergin, Lanbek Amalau, txalo handi bat, Vitalei! Abrir una puerta nueva o tender puentes. Eta hurrengo partidakin jungo ga, alde batetik eta urdinez, Eskete! Berriro errepikatu dut, badakit tentagarria dela ondarra, baina mesedez, kantxatik kanpo egon behartzate, bakarrik jokalarik, bai? Sentitzet, hurrengoan jarriko dugu beste zelaen kantxa bat umentzat. Eta behaien aurkariak, Txuri Farras! Bitaldea prest dira, epaile jauna laizter ere, partidari hasiera emango diogu, Esnetek Farras!
eta zazpiretan pintxo putre. Kola baliko txosnak, bote bat, klago bat, kroketa bat. Esnetetzek lau, Karlatzek bat. Hiru eta bost. Sei eta hiru. Zortzi eta hiru. Barrua da, Karlatzen errematea. Lau, zortzi.
berdinketa marka joan, 12-12. Ikusten da bai, zazpiretan, pintxokotea egongo dela kolobeniko txornan, gero da, jende gehiago urbiltzen ari da, Euskal Herri plaza honetara. Amalau, amairu. Eta berriro, berdinketa, amalauna. Amasei, amalo. Berdinketa berriro, amasei, amasei. Partida berdintua dikoa. Eta Garbat aurretik jarri da. 17, 16. Gogoratu hemen ez dagoela, YouTubez ikusterik duela, gaurtik aurrea, Kolobolei zuzenean, Bolei txapelketa hau zuzenean, Kolobolei 2025 osteguna, jarrian. Mendien txaurretik berriz, 19,
Sortzi. Hemeretzina, berdintzina. Guazen musika kentzea eta zuen oiuak entzutea, guazen animatzea bitaldei. Hainbeste ez animatu, Eta esketetzen, kantoa hogei hemeretzi. Eta hogeita bat garrena egiten, hogeita bat hemeretzi, txalontioa, Gintandei! Puentes. Y a lo largo del camino, sentirse como en casa. Ver las cosas desde una perspectiva diferente. Porque cada idioma es una oportunidad. El de ayer, donde los idiomas son más que palabras. Eta aurreko partida aurkeztuko dizuet. Paperean partida gogorra izango da. Alde batetik eta urdinez. Inibide! Oso ongi esortzen dira Gintandei. Kalidadea badago. Ea ze partida egiten duten. Ahora tú, gero proiektuko zazpiretan, Intxopote, Toloboriko txotan.
Bidebiren zazpi. Bloqueo Etxuberria. Bost eta zazpi. Zortzi eta bost. Sei eta zortzi. Barruan, gariaren errematea, zazpi, bederatzi. Defentsa Izugarria gariak. Barruan, zortzi, bederatzi. Hamar, zortzi. Zandugai, partidu politia izango zara. Akibade asko dago kantzan. Bederatzi, hamar. ¡Ay, así! ¡Así! Hamaika, bederatzi. Hamabigarrena bide. Hamabi, bederatzi.
Gamboa. Amar, amamos. Jamaica, vámonos. Amase, Jamaica. Amase y Amavi. Amazazpi y Amavi, bakatu. Defentsa izugarria egin, baina goikoan ezin izan dute altxatu. Eta gariak puntua 13-17. Amalau, Amazazpi. Hemezortzi, Amalau. Hemeretzi, Amalau. Eta hori garrena, bide, azken sakea, 20-14. Goazen txabantzera! Goazen goza! Amabost hogei! Amasei hogei! Eta zirrik, hogeita algarrena, bide hogeita bat, gariak Amasei. Txalo, haundi bat, bitalde!
Kroketak martxan daude eta partida ere hasi da. Euskadi Kebab Vargas. Euskadi Kebab Biru, Vargas, Vargas. Se corre ingreso, Grupia que toma sección. David, Euskadi Kebab Vargas, sí.
sakea Vargas entzat. Amairu, hogei. Eta hogeita garrina, Vargasek hogeita bat. Euskadik bat amairu. Zala handia, Pinganentzat. Eta gogoratu berreala hasiko dela, pintxopotea, kolorik motxonak. Trago bat, krokito bat. Ekarri dugu, kroketak amaitu arte. Noski. Eta hurrengo partida aurkeztu baizuet. Kantxan daudenak. Kamiseta argiz. Bitxi, inapendegia. Hau batzuek. Ate berri bat zabaltzea edo zubiak eraikitzea. Eta bide berri horretan, etxean bezala sentitzea. Gauzak beste ikuspuntu batetik ikustea. Hizkuntza bakoitza aukera bat delako. Heldu haien, hizkuntzak hitza baino gehiago diren toki. Eta gaien aurkariak, berde. Oina bari. Abitaldea prez daudenen, eta epaile jaunak agintzen duenean, partidari hasiera emango dugu, bizi inapendegia, oina bari!
Hiru eta bost. Sei eta bost, koinorik aurretik. Berdinketa, sei, da. Sei. Berdinketa berriro, zazpi. Zortzi. Ez. Zortzi. Bizik aurretik. Zortzi!
berriketa berriro. Amairu. Hamasei, hamalau. Sarea ikusi dute. Hamasei. Hamasei. Mira, qué hostias. Chillarles un poco, qué hostia. ¡Ya, Pablo! ¡Ay, sin miedo! Hostia, tú. ¿Que hemos empezado ya o qué? Qué apretón, ¿no? ¿Hemos empezado ya o no? Ah, no sé. Yo me desentiendo del tema. Sí, tienen que idea, ¿eh? ¡Vamos, Lucía! ¡Qué buena! Hemezortzi, hamazazpi. Aurreratu dira, koño beriko. ¡Aupa equipo, eh! Berriketa berriro. Hemezortzi. Hemezortzi.
Hemezortzi, Oñorik azken sakea egingo du. Eta amaitu da la partida. Hogeita bat Hemezortzi, Quítate del medio. Oñorik Garaile. Zorionak bi taldei. La del 20, la buena, la que hacía falta. Esa merece la mesura. Eta hurrengo partida aurkeztuko dizuet. Alde batetik, eta berdez. Vaya, si va todo eso. ¡A Verde! Eta lehen aurka, Urrizez, Fronton! Eta epaile jaunak, prest da honen, hasiera emango diogu partidari. Ez du atzeratu behar. Kroketa jate nahi ziatenak, honekin, eta bestela, badakitzen, Oioliko txosnak, grado bat, kroketa bat. Eta hasiko da partida. Alex, Fronton! Eta birima, Fronton, bat eta huts.
teme eta liatu dit. Gracias. Txalo handi bat ondori. Apa, deme. Hemen ongi pasatzea datoz. Ez dugu zerretura. Sortzi, sei. Asaka kapa, zazpi, sortzi. Ametsa horretik. Eta ez da ametsa. Errealidadea da. Oso defentsa ona, fronton, taldeak. Eta puntua behientzat. 10-8. Horexarrak ere etorri dira. Baratzeko lanak egingo zituzten. Amabi, bederatzi. Ahurtzik, erremate gogorra, eta puntua ametxentzat.
taldearentzat tantoa. 17-10. Azakez, 18-10. Amaika, emeretzi. Dona Urbi. Hogei, amaika. Guntzaile, amabi hogei. Eta hogeita bat garrina, hogeita bat amoi, fronton garaino, Xaba Aundio Ritarrentza! Eta hurrengo partida egin joango gara, zebezela atzera bingo gara, Naranjas, alde batetik, Hiru Taberna! Eta behien aurkariak eta txuriz, Varga! Eta bitartean, prest dauden eta epaile jaunak abizia ematen duen, partida hasiera emango diogu.
sigue la Bacayo Amana. Saque, erra. Roma izan goa, ez? Dauko gurea.
hamaika. Amalau, Amasei. Hemezortzi, hamabost. Hemeretzi, hamabost. Hiru taberna aurretik. Hogei garrena, hiru taberna. Hogei, hamabost. Sarea geratu zaio. Hamasei hogei. Hamazazpi hogei. Hemezortzi hogei. Hemeretzi hogei.
Txaloan entzun nahi ditut! 29. Eta gita garrena, hiru tabernak 21, Margasek 19. Txalo handia gitalde! Gogoratu ere, zozketaren boletoak salgai daudela, gaur zozketatuko dugun otordua, astian zehar 2 lagunentzako Iriarte jatetxean. Berrobin, Tolosaldean ongi jaten da bai. Eta kroketa gero eta gutxio.
Goñobarik 11, Mire Garategia 3. Amabigarrena, Amabi 3. Amazazpi, sortzi! Sorti!
Sortzi diren arategiak. Hau pasuen! Txara sortzi! Txuki! Eta behar markaria, Kurdinez, Rontun! Eta epaia agintzen duen, partidari hasiera emango dio. Atzeratu aurretik. Etzen nahi besteatera pasa. Eta ederki bilandu dira horretan berrek, baloiari. Eta berdinketa markagailuan, bana! Bat! Bi eta bat, Frontonen aurretik. Hirugarrena, hiru eta bat. Apa Irene. Berdinketa markagailuan, 3-3.
Buruan esategu detaileak. Amazazpi. Hemezortzi hamar. Hemeretzi hamar. Bloqueo izugarria. Hamaika hemeretzi. Hori, animatu Tolosa. Hogei hamaika, kondo taldeak azken sakea. Eta hogeita bat garrena, hogeita bat, pronto, Txupi Gamar. Txalok ongi bat dutaldentza. Vale, yo es que te casco de tal, yo me puedo hacer daño en cualquier momento. O sea, vale, yo vivo de cristal, o sea, ya casi. Eta hurrengo partida aurkeztuko duzue. Alde batetik, Naranjas, Hiru Taberna. Eta behien aurkaria Txuriz, Euskadi, Keba! Turu, turu!
eskertu osa! Txau handi bat zuei! Berriketa makailuan, 2-2! Seguimos! Minuta erna aurretik jarri da.
sortzi. Amairu. Amamos, América. Amalau, Amasei. Amazazpi, Amalau. Euskadi Gebal aurretik. Hemezortzi, Amalau. Hemeretzi, Amalau. Vamos.
markagailuan. Hemezortzi. Hemeretzi garrera. Hiru eta horra aurretik jarri da. Hemezortzi. Eta hita bat garrera. Hogeita bat hemezortzi. Hiru eta horra garaile. Txalondua, bitale. Aurreko partida aurkeztuko dizuet. Alde batetik eta kamiseta argiz. Bizi Illamantegia. Eta behien aurkariak beltzez, Miren Arategia. Eta bitaldea tres balima daude. Hasiera emango diogu partiduari. Miren Arategia, Bizi Illamantegia. Txanda kai gaiten.
berriketa bukailuan, 12-12. Gogoratu zare gai daudela, horretik. Zozketako momentuan, gaur zozketatzen dana, Bazkari bat azien zehar, Iriarte jatetxean birentzat, bien pertsonentzat, euro baten truke. Animatu, euro bat, hortikan egon dira salgai. Egunero, bat, bat, bat. Berriketa berriz. Amalau. Gogoratu ere, YouTubeen zuzenean ebititzen ari garela estribidez. Kolabore 2025/1 gaurkoa. Amasei, amamos. Ordelako Igor Irakuria, Mercedes, zure ekipoa berotzen ari da. Eta azaldu, enetik amalibazore.
hemezortzi, azken sakea bizi hilabainegian. Bintzat, eta sakea kanpora hemeretzi hogei. Musika kenduko dut eta txalo batzu! Hainbatu ingutu jokalariak. Berdinketa eta 21 bat egiten duna Garaile. Eta 21 bat hogei bizi Garaile. Txalo handia, bi ekipoei! Non hai golazo. Ahora que no se eche lo que quieras. ¡Íñigo! ¿Dónde está Íñigo? Eta hurrengo partida aurkeztuko dizuet. Alde batetik eta berdez. Amen! Eta behaien aurkariak, Txuriz, Txuki, baina ikusten dut, Txukiren jokaldeari bat, Oier, bere urtea dira gaur. Zorionak, Oier!
Sorti. Moretxea, badago gitarra, bai. Sei bederatzi. Sorti bederatzi. Hamar sorti.
Amasei, Amar. Y amamos, perfecto. Amamos, Amar. Guay, Amasei, Amar. Jamaica, Amasei. Amazazti, Jamaica. Oye, bere urtean girela gogoratu dugu. Txuki aurretik, baina gertu amets. Amasei emeretzi. Defensa ona, Txuki. Eta hori ezin izan dute altxa. Amazazpi emeretzi. Hemezortzi emeretzi.
ukitu du, eta kapaziko da memoretzi eta berdinketa. Musikak enduko dute da txalo batzu! Haupa zuen gaten duza! Partidua amaitzearen zozketa ingo dugu. Eta berdinketa, hogei. Puntua egiten dunak, irabazi du partida. Eta orain zozketa egin dugu, boletoak prest eukin. Qué envidia. Pasó no Esku bat behar dugu, boleto ateratzeko, zozketako boletoa. Gaur, Iriarten jatetxean, astian zehar, birentzeko bazkaria. Txalo handi bat! Eta zin, eramaten duen gaurko bost behatzi hiru, bost bi bederatzi. Bai. Bost behatzi bat. Bost. Gara, sartzen ari gara. Bost behatzi bat. Bost bi huts. Bueno, norbai bali badu, atera degila eta bestela, beste egunetan jasontzeko aukera izango duze. Eta partida, urreko partidai aurkeztuko dizuet. Bi taldeak urdinez. Jokaltxara lehenak. Orbela! Orbela, bai! Eta lehien aurka, urdinez ere, Josune Ilabadia! Eta hasi barru partida.
berdinketa bakailuan, 6-6. Gaurkoan sorterik ez bali mazta izan, biharko zozketa jadanik salgai dago. Euro baten, biharko zozketa izango da, pronto jatetxean, laurentzako otordua. Laurentzako. Euro batez, laurentzako otordua. Aprobetxatu, euro batez.
Zortzi, Kordola, aurretik. Me bajo los pantalones. He hecho arena. No, a mí no me quiere nadie. Emeretzi, berriketa, emeretzi. Hogei, emeretzi. Hogei, berriketa. Gutxi garenduko dugu. Eta Yolanda Rey, bai. Apa Yolanda. Vamos a ver, ¿no? Eta aurreko partida aurkeztuko dizuet. Oraingoan ere biak txuriz. Eta ezkerreko aldetik hasiko naiz. Hemendik begiratuta. Ibanen Orolofia! Eta behaien aurkaria zuriz ere Ieltsu. Zozketako irabazla mesedez holtzara. Zozketako irabazlea mesedez holtzara. Eta agertu da, bai, Iriarte jatetxean birentzako azpian zehar bazkaria, irabazlea, txalondu da behari, zorte dunaria. Orain irabazi beharko du partida, ez da hori ez da zozketan.
Leguaile, ea aztekean partida. Zertxo bai atzeratuta da. Hasi da partida. Ieltsu, Ibane, Ieltsu. Zazpi eta lau, Ieltsu aurretik.
8. Bederatzi, Amaika. Amairu, bederatzi. Amalau, Amar, Iltxo aurretik. Vamos, Amar. Amazazpi, amairu. Zortzi, amalau.
Eta hurrengo partida aurkeztuko dizuet, alde batetik, eta Naranjas, Azpiazuarra. Eta horien aurkariak berdez, bizi lapaindegiak bere! Eta duze animatzen, behaiek animatzen dira, behaiek. Behaiek gorputzen. Oira, alaitasuna! Hasiera emango dugu partida, atzeratu aurretik.
13-15. Amalos. Berdinketa, amalos. Vai. Ciao. Berdinketa, amazazpi. Emezortzi. Musika kenduko dut. Behaien soinua entzun ditzagun. 19-20.
Barruan, eta berdinketa, hogei. Txalo handila, eta osa! Apa zuet! Bizi, hasta sobra! Zenek eraman du? Grande. Eta bizi eraman du! Hogeita bat, hogei! Txalo handila, tengalei! Eta aurreko partida, aurkeztuko dizuet, talde batetik eta naranja, izokin kolorea, Agirre Estankoa. Samba, bihar gogoratu! Brasilgo jaia, Tolosa ez da, Tolosa izango, Tolosa kabala! Curioso tu pedido, curioso tu pedido. Eta duaien aurka, Urdinez, Orbela! Hauek ere ritmo brasildara daukate baina jokua. Veteranoa Orbela, urte asko jolazten, txapelketa honetan. Agirre Estankoa aipatu behar dugu, debuta daukagula aritzena, lehengo urteen Erasmus egiten aitu zara Uruguayen ondo zeon, hobeto zeon gare hartan. Apari!
batekin. Eta huts aurreratu da Agirre estankoa. Ánimo, ánimo. Aritzen errematea. Mabi eta bi.
justu guztu zaio Igorri. Segitu Megori da badoia, 21-3 nagusitzen da Agirrestankoa Orbelaren aurka. Mila esker, bi taldei. Bi batzuek. Esan peru urte diala. Eta hurrengo partida aurkeztuko dizuet. Bai. Alde batetik eta txuriz. Ieltsu, baina Peru, ire urte dituk, ez? Peruren urte! Guazen zoriotzea! Alba Peru! Zoriona, Peru, zoriona! Eta lehien aurkariak bertzez, mene! Astera doa partida.
aguantatu dute lan honetan bina markagailu. Sarea eraman du aurretik erasoan. Antoa mele alde. Asteartetik larunbatera, ostiralea bakarrik. Azpirala anauak ez dira zorrotzak. Sarea zigortzen dugu, baina bestela teknika aldetik ez da asko behar jolastea nahi dugu. Larunbatea anauak zorrotzak dira. Goizein ukitu ez du balio. Eskertzekoa da, denen alegina partidu guztiak. Zazpi eta hiru. Tanto bakoitza borroka bada. Sarea, errespetatu sarea ez dela galdu ingo ez dut autoa. Ampura zuzaidu horretan ematea, 5 eta 9. Aparezca
Oigarekin egin. Blokeatu dira. Bi ukitu segidan alda, bat lehenengo aldi bada blokeoa, gogoratu. Oso ondo jokatuta. Oso tanta polita. Amairu eta 8 bere aurretik. Bilatu du sakontasuna eta aurkitu. 9 eta 13. Sarea ikutu du blokeo osoa sartu da bele-beleko ordezkaria. 10 eta 13. Alau eta 10. Amamos de Tama. Zaio, pixka bategatik, 17 da 10. Arrura, gogor astizu, 18 da 10.
dutela bitalde. Cambiamos de pista, pues un piso. Cambiamos de cancha. Ni verán, vale, Aitor. Ni verán, Aitor. Ni verán, ni que está. Ni fallo gutxi gaur. Justo el partido honetan. Gero bugatu. Ez dakit, ez du bialioa indikan. Ni jakiteko. Urrego partida, atea jauka dabil. Urdinez, Baserri taldea. Bere gustokoa. Luz para la vuelta. Opa, equipo, hostia, hostia. Estoy más viendo, estoy más. Eta huts, Baserri aurretik. Bi eta huts. Arnau sortzen ditu.
6-4 aurreratzen da Basarri. Arrua, 8-4. Zorte pixkatekin, bosgarrena. Hilo dute markadari, 5-8.
eta 9. Eta berriro poza, Iruneska ikustea, batera, ekipo batia. Geratu zaio arrena hor itxatxika, besota. 10 eta 15. Zortzi eta 10. Venga, Venga, siempre empate. Grande, Cane. 8-2, 6. Habita en Zortzi. Hogei amabi. Baserri Nazken sakea partida honetan. Venga, papi. Venga, político, vamos. Eta hauai bai sartu zaiola 21 eta 13. Haietu da Baserri taldea, Asteasoakan aurka. Iguazuen. Cuando vamos 18 o 10. Tú, Iñaki, ya se acabó una. Ander, Arbelen apuntatu. Da igual.
Urrego partida aurkeztuko dizuet. Ezkerra alde, musikari gara ikusita, Agirre Estankoa. Berriro esango dugu bihar Brasilez jantziko da zelai hau eta plaza hau eta animatzen zaituztegu mozorro dut etortzera. Agirre Estankoren aurka Josune Ilia Paindegia. Partidari ekingo diogu, eskatatzera ditagoaz. Ciao, Valencia.
15 eta 18. Baino barboa zijoan, osea, Lasai, miragarri. Puta madre, Puta madre! Hauek, terra. Eta hurrengo partida aurkeztuko dizuet. Alde batetik lentzez. Mele, mele! Eta behien aukariak. Txuriz. Ibane, podologia.
eta 7 mm aurretik. Arrura, ematea. Naika eta bederatzi. Maika eta Amairu. Dura hori ere. Hamasei eta Maika. Merito handiko jokaldia. 12 eta 16. Blokeoa kanpora zitzaio. 7 eta 12.
19 eta 12. Hogei eta 12. Kanpora jute zaio, 21 eta 12. Melemele nagusi eta Ibaneko Olobiaren aurka. Ibazuen eta azken partidaren bila goaz. Muy ardi, ¿eh? Ah, muy ardi, Bordillo. La corrica de vino, no. Zeeland draußen. Zeeland. Eta azkeneko partida mikrofonoa tragatu dira eta karraspera alde batetik eta berdez bizi! Beste mikrofono bat ekarri beharko dira, hau da tamalgarri geratu da. Bereak irri. Eta urdin eta, bueno, ezagitze koloretan, beste biziren aurkariak Baserri! Brasil izango da automatikoa, edozein gauza ekarri peluka bat, dekoratu bat, detalle bat, hau bihurtuko dugu Tolosa Kabana. Eta Brasilgo pertsona guztik hemendik ibiliko dira. Musika, caipirinha eta opiltxoa pau de queixao. Bueno, a ver, ideia, apoiga adibidez. Brasilgo futbol selekzioa. Ez dakit ondartza boleko karteak. Ronaldinho. Bihar ikusiko da, zeinek dauken kasta disfrazatzeko, zein da benetan Tolosaldeakoa.
hauts, aurretik baserri taldea. Agian ez du ulertu jokaldia. 8 eta hut. Ondo gurutzatu du hor. Eta hamar. Maika eta hiru. Bost eta hamabi.
eta hamasei. Kumbia erretoarekin bizi dago partida, 11-16. Zazpi eta 11. Si le printemps le permet, on se promène sur le bord de Gardarie, les pieds la belle découverte, le plus fort on va passer dimanche au monde, en famille, que l'on soit musulman, c'est que personne ne nous le rêve va c'est qu'une journée de la azken puntua izan liteke, gaurko azken puntua. Más rayos en exceso, no se me postres, suya ya no firmes, la gente ya no arriba, no te cargado, pasa por tus días a fotos para picho. Zalaxeran, azken tanto izan da, gaurko azken tantoa, 21 eta 12 baserri galendu da. Bizi iapaindein beheren aurka. Gaurko zordon bukatzen zaio, jardunaldia bihar azken digune laun arte. Eta larun baten beste hizkuntza baten ibiliko da. Bihar Brasil, guain rastrillo pasa, lona jarri, eta eskantzatu bi egun gogorra datuzela. Iniciar un nuevo viaje, abrir una puerta nueva o tender puentes y a lo largo del camino sentirse como en casa. Ver las cosas desde una perspectiva diferente, porque cada idioma es una oportunidad. El Duayen, donde los idiomas son más que palabras. Bidaia berri bati ekitea, ate berri bat zabaltzea edo zubiak eraikitzea, eta bide berri horretan etxean bezala sentitzea. Gauzak beste ikuspuntu batetik ikustea. Hizkuntza bakoitza aukera bat delako. Heldu haien, hizkuntzak hitza baino gehiago diren toki.